Erromantizismoaren garaian garrantzia handia eman zitzaion musikari. Gizabanakoaren berezitasuna eta jatortasuna azpimarratu ziren, baita emozioen adierazpena eta formaren askatasuna ere. Beethoven eta Schubert izan ziren zubi klasizismoaren eta erromantizismoaren artean. Forma klasikoak erabili bazituzten ere, haien musikaren indar bereziak eta manifestuerako erabilpenak eredua eman zien 19. Mendeko musikari erromantikoei. Adierazpen dramatikorako aukerak zabaldu egin ziren bai tresnen ahalmenak aberastearekin, bai musika forma berriak sortzearekin. Forma berri hauen artean aipatzekoak dira gauekoa, mazurka, preludioa, intermezzoa eta kapritzioa. Musika sarritan oinarritzen zen poesian, elezaharretan, herri ipuinetan eta alegietan. Hitzaren eta musikaren arteko lotura arreta handiz zaintzen zuten. Erromantizismoaren lehen aroko musikari nagusiak Berlioz, Chopin, Mendelssohn eta Liszt dira. Haien lanaz, orkestrak oso adierazkortasun handia lortu zuen. Eskala kromatiko osoa erabiltzen zuten. Geroxeago, nabarmentzekoak dira Dvorak, Smetana, Grieg eta Tchaikovsky. Erromantikoek beren aberrietako musika gauzatzen saiatu ziren, eta baita lortu ere. Opera erromantikoak emaitza ezin hobeak lortu zituen Italian Donizetti, Bellini eta Rossiniren lanekin. Berdiren operetan jo zuen gorena. Alemanian Weberrekin hasi ziren opera lantzen eta Wagnerrek eraman zuen gailurrera. Erromantizismoaren ezaugarriak eta abertzaletasun sutsua elkartuz.